Bai, barruan gaude, bai, laguno. Bueno, atzaldeon eta urte berri on da, noi? Eta, bueno, gaurkoan badakizu zer dakagun, sosketa. Entxufatu herriko komertziora sosketa. Eta sosketa, goratzate, diala bi bizikleta eder amentsa atzien dakagunak. Bueno, dauaneko 3. urti itxen dela bizikletan sosketia, aurretik ere beste urte batzu badamagu gabonetako kanpainiakin Eta, bueno, la informazio pintzela batzuk emateko, gehixe ilusatu gabe, dagoeneko badakiguta honuen nondinorakua, bueno, 48 establezimentuk hartu duela parte, danetara 60 boleto atea dia, saldu dia, osak, gutxi gora bera, 555.000 euroko gastu egin dela herrixan, ikusten da, horren arabera. Beraz, hori posgarrixa da. Eta, bueno, gehixe ilusatu gabe, hemen dakagunez gure laguntzaileak prest, eta horretarako etorri dira, dano bat taldeko pilotari ausartak eta abilak eta onak, ez da ba? Bai ela ez, lagunok, zatezue, bai ez da? Bueno, prest doz ordu ba, Mikel Urreizti, zelaitxezue, frontoian, oso ondo, kamara begida, Paule Zeharra, Jon Urreizti, Aitziber Urreizti, eta Unax Urreizti, prest lagunok orduan, bai, ez da ba? Ondo, ikusle maiteok. Eta, bueno, honen bestien azingo gea, ez da ba? Lehengoko sosketi izango da, bizikleta beltza ametakatela behonen informazioa, orbeak eran 30, mendirako bizikletia, beltza ikusten dugu, ikusiko zu, eta bezpezu ikusten oan ikusi izan doain arte ipinitxa ondia eta ikusgarri. Eta, bueno, oso ona, kanbioak Shimano, Bosch Performance, ez dakiz eta bestia, nik horrek ez dut ondo ulertzen, baina ona egi da. Lehenengo sosketi izango da, bizikleta beltzan sarixa atako dugu, bai? Hasiko gea honen bestian, zirutzatzue. Bai, ez da? Bai, Marta. Bueno, borduan, Mikelekin hasiko gea, beraz, a ber. 4. Eta lehen zenbakixak erten deu, 4. Bigarrena, Paule. 7. 7. Bai, Jon, ondo. 5. 5. Aitziber. 7. 7. Eta Unax. 8. Orduan, erten deu, 47.500 eta 78. Eta lehen esan bezala, hau izango da, orbeak eran 30 bizikleta beltzaren zenbaki saritsua. Bale? Eta orduan, oan, ingo dugu, bigarrena izango da, bigarren bizikletia, gorrixan zenbakixatako dugu. Mutilok eta ganezkok, nahi basue jasartu zenbakixa, 47.578 Marta apuntatuta, bale, oso ondo. Orduan, bigarren zenbakixa, bigarren bizikleta gorrixan sosketiakin, bale? Dana ondo esplikatuko ere, bestela nahazta borrazta. Bizikleta urbanoa, kolorea, gorrixe zen de, baina granatea, eta, bai, oso ona ere bai. Orduan, Mikel, ekingo diogu, bigarren zenbakiari, bizikleta granateari dagokiona. 0. 0. Paule. 5. 5. 0. 0. 2. 2. Eta Unax. 3. 3. 5.023. Bai, Marta, okei. Oso ondo gaztiok. Oan, berrez barrura bota. Zenbakixak, 5.023 ja badakagu. Orduan, bizarituak erten digu. Baina, badakizue beti ere ez badeu ertetzen, ordezkuak prestatu behar ditugula. Gero esango da, baina, aurkezteko epia 15 egun natural izango dira, hau da, 2 asteko epia eukiko deu, saritxu zenbakiak agertzeko, turismo bulera gora aurkezteko bere zenbakixa. Baina, ez bada inora gertzen, ordezkoa behar dugu, ez da ba? Orduan, ordezkoarekin hasiko gea. Bizikleta beltzaren zenbaki ordezkoa. Ez da ba? Bai, venga, dale. 2.
Bi. Paulek, a ber. Iru. Iru. Jon. Zortzi. Zortzi. Aitziber. Lau. Lau eta Unasek. Lau. Lau. 23.854. Martak, okei, oso ondo. Zoragarri baten guaz, launok, orduan, da badakaguia. Nebezue, eutzi, nebezue, oso eskuek eta aurrerak azue indartzuk eta, zestan da ibiltzea da, ez? Baina nebezu sartu ere bai, 23.854 badakagu, orduan dakagu. Bizikleta beltzan, zenbaki sarituan, zenbakisa eta ordezkua. Oan jun behar geha, bizikleta Granatian, zenbaki ordezkuaren bila, bale? Mikel, emaiok. Lau. Paule. Zero. Zero. Zazpi. Zein? Zazpi. Bai. Zazpi. Bat. Bat. Eta Unasek azkena. Zero. Zero. 40.710. Marta, okei. Beraz, orduan, 40.710 bizikleta Granatian ordezko zenbakisa. Beraz, orduan ja, jasotak gelditzuko dia zenbakidanak, ikusten sostenok ere honezko birauko zenduen, ia tokatzuen edo zer, nebezu esartu barrura, gaztiok. Eta esan bezala, importantia, Saritxutxako txartelak mutrikoko turismo bulegun aurkeztu beharko dia, erosketa tiketakin batea, oso importantia. Esan bezala, aurkezteko epia 15 egun natural, hau da, 2 aste, zapatu domekak barne izango da, bixartik hasitxa. Epe hori igarota, zenbaki saritxua agertu ez bada, ordezko zenbakixa izango da, sosketaren irabazlia izatera pasatuko dena. Eta beste 15 egun naturaleko epi izango du, saritutako txartela aurkezteko. Ulertuta, ondo zandet, gaztiok? Oso ondo, Beste aura bat, detaile bat, importantia. Pertsona berbera ezin izango da bi saritxuen onuradun izan. Ze, posible da, bisa batei tokatzia, bat omatei. Erkien gozan, txian bi bizileta, Baina, kasu hori gertatuz gero, pertsona hori balio ekonomiko handieneko bizikletarekin saritxuko da. Hau da, beltzakin geltsu beharko da. Eta bigarren sarixa, bigarren bizikletaren ordezko zenbakiari emango zaio. Bai? Ulertu da? Ondo, ulertu zu ez da ba? Bai? Klaro gehatu da. Eta, honen bestian, berriz aipatuko dut zenbakixak, eta ni pentsatzen dut zoragarri baten, ez da ba? Aha, bale, Arrieta autozerbitzuan eman da lehen zenbakixa. Bizikleta beltzan, hola, detaile importanti ere, bai, jakinarazteko. Bale, orduan, 47.518 lehen zenbaki saritxua, bizikleta beltza, Arrieta autozerbitzuko dendan, manda. Eta bizikleta Granatiana, 23.854, Anzorregi oinetako dendan. Ordezkua. Zein? Bale, hori da. Hori Anzorregin. Bale, a ber. Ondo puntualizauket orduan, bale. Orduan, lehenengo gua Arrietanean eta bizikleta Granatian Anzorregi oinetakoak. Bale, errazoia, oso ondo. Eta listo, ordezkuak eta ere bai izango dugu, ala? Hor, bale. Dana, orduan, lokalizautarak hau. Arrietan lehen zenbakixa, bizikleta Granatea Anzorregi oinetakoak, lehen zenbakixa. Dana goi partian orduan, bizikleta beltza, Arrietanean espezuen erosizo zer, eta pelukira joan basea, peluke izan.
ordezkua. Eta bigarrena Ansorri Goinetako anemandatik eta ordezkua Ametzanian. Bueno, ja, dana esan da, mi pentsatzet, ez to galtzeik. Beraz, zesango ero geixo, eskerrik asko lagun maiteok, oso ondo indezue, ikusi zuet, askoan zaila zue, o zizan dau, oso ondo, bai, fitxauta. Bale, hori da. Beraz, danetara hilabete bat inguru, pentsat, tiketak ez bota, euki gordeta, galtzak eta labadoran sartu horretikan eta behi dauen, ze batzuten izaten labadoran sartu eta gero borra y se fastidio. Hori gertau lehike, zuta ere ez bota, pasan horretin hori pasuan da, tiketak eta hilabete bat inguruan gorde. Ia aklaratzen dana, eta jartetzen dagoenean orduan bai. Bale, hori da. Eta gaurkuan ez badezute ikusi hemen zenbakixan, turismo buleguan badagazue galdetzia, eta edota berriz ere Marta ezaidazu mesedez, mutriku.eus webgunean ikusgai. Hone bestean, lagun baiteok, ezin isildu nabil eta listo, ez da ba? Sorte hon eta gora bihotzak.